Arratsaldeon. Ni, Otsagiko dantzarien mogoa egitea tokatu zen gaur. Gu etortzen gau Otsagitik, Nafarre keldetik. Eta dantzatu behar ditugu lau makil dantza. Itzen dira Emperadorea, Katxutxa, dantza eta Modorroa. Gero dantzatzen dugu pañuelo dantza, hor egiten dula boboa bere dantza, eta gero jota. Normalean, Otsagin, jota dantzatzeak orduan, dantzatzen da banan-banan. Baina Otsagitik irtetzen garenean, boboa eta bigarren jota guztiak batera. Eta han herriko jaiak dira, Irailaren 7-tik 11-ara. Eta dantzatzen dugu 7 arratsaldean eta 8 da Birjinaren eguna, eta dantzatzen dugu egun osoan zehar. Eta hori, jendean nahi badu, animatzen diogu Otsagi etortzea egun horiek.